Orduan, pentsatu genunen, txalo sortzea, erabaki genuen, zerbait potentea behar genuela, eta orduan, euskal antzerki testurik ez zegoen. Bueno, apenas. Bai. Eta, bueno, ingen nolako zerrenda, zuk esan bezala zerrenda bat, eta guazen Londresea, eta ikusiko ditugu 1, 2, 3, 4, 5, eta emanaldi desberdinak, eta batzuk ikusi genitun, eta inork ez zigun nola atentziori deitu, baino, euria izun atope, eta eguardiko ordubiak edo lazian, eta pasatu ginen antzoki baten aurretik, eta han demustrap ikusi genuen larratonera, eta alako egualdia zeon, da sartuko gea. Eta sartu eta horneko sorpresa izan zen, dena lepoaino beteta zeola. Eta eguardiko ordubitan zen, matine esati dutena. Eta japonesaz beteta, txinoz beteta, jendenak estranjeroak, kanpotarrak eta, bala letxe. Nik inglesa egia esan enun asko ulertzen. Nere semea bitor hor dago eta parra iten du baino. Egia da, enun asko ulertzen, baino bai sensazioak jaso nitun. Maribi laguntzen zian eta Maribi ulertzen zuen. Baino jaso nitun, ze ikusten jendeak nola intrigazko testua dan, suspensea eta bizizula, komediakin kriston parrak itezitula, eta azken bukaerar arte, inorketzekile zein zan hiltzailea eta barta esan nuen. Ostras, bukatu eta bion artean seitun esan genuen. Eta hau? Bai, Arazo bat bakarra zaukan, 8 aktore ziala. Karo, asko. Eta horri produzioa potentea, eta hori, eta, bueno, etorri ginean Euskal Herrira, eta Euskal Herrien seitun deitu gendun esgaera, aber nola zauden eskubideak eta horrela, eta eskura zauden, eta alaxe hasi ginen gure ibilbidea, bai. Eta aipatu duzu, ikusi zen dituzten beste obra batzuk, ez zizuetela hola ezer deigarria edo eskaini, zer behar du obra batek zuk esateko? Hau egin nahi dut nire konpainiarekin. Dena oso pertsonala da, baina eta nik uste dut bakuitzak egiten ditula, aurkezten ditula, berari dijoazkion testuak, eta nire kasuan nik beti humore aldetik gehiago jotzen dut, baina humore aldetik gauzak esaten, beti antzerkia pixke hori da, baita ere ez. Eta orduan, nik beti humore aldetik jotzen dut. Orduan, ikusten baitezu antzeslan batzuk, izatea dokate oso interesgarriak, eta humoririk gabe. Baina, esatet, neronek, aurkezteko eta jendeari erakusteko, nahiago dut, beste divertimentu puntu bat izatea. Eta oso kritikoa gauzekin, eta bere zentzuzko gauzak esanez, ez? Eta, agian ez, naiz goatzen ze antzeslan ikusi genitu. Baino ez daukat olako oroitza ben honik, eta orduan honekin jo gendun, topatu gendun, eta hauxe izan zen, honek irikizizkigun ate guziak, eta izan zen, loteria tokatzea bezala. Eta orduan errepartu potentea egin gendun, Ane Gabarren, Ramon Agirre, Nine honi, eta beste 3-4 aktore gehiago, Ramon Bareak zuzendu zuen, Xagu Trampa, euskeraz, egin gendun, eta izan zen, ikeragarria asko gustatu zen, eta gero erabaki gendun, erderaz, kanpoan egiteare bai, eta gu jute ginean Espainiko zen baztarreta, Kadiz edo Granada, edo Koruña, eta 3-4 urtetan ibili ginen topera. Eta errepartoan zauden Mendiaraz, Agirre, Arrieta, eta antzokiak bete itezian. Bete itezian. Eta, orduan izan zen guretzako hori. Amets bat egi bihurtuta.